Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: kirikino, izena. Bat, zoologian erinazeidoen familiako ugaztun intsektiboroa. Gorputzak forma biribil xamarra du, hanka laburrak eta 2-3 cm bitarteko arantzez estalitako bizkarra du. Gautarra da eta negua hibernatzen igarotzen du. Intsektuz eta zizarez elikatzen da batez ere. Bi, izena, botanikan morkotx, barnean gaztainak dauzkan kupula arantzaduna. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu kirikino hitzarentzat: triku, sagarroi. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Edorta Jimenezen Sukar ustelaren urtea liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Kiribildu egin nintzen, eta ala kiribildurik nire burua ispiluan legez ikusi ahal izan nuen. Kirikinoa nintzen, gorputza bere osoan arantza legezko ileluzelatz zorrotzez josia. Urdailean, lehenago izandako aladura minak handik kanporantz, nire kirikino gorputzeko arantzantzeko ilelatzetara iesean joaten, alaxe sentitu nintuen, eta begitean duzitzaidan, baze, aladura karantza moduko hietako erpinetara iristen zirela, eta behinan, arantzak eurak lehundu egiten zirela, eta haiek lehundu ala, aladura minak baretu egiten zitzaizkidala.